begona, nire maztiena, bera torre etxien jaiosan amena bainon. Eta, komentetan da, torrekuek, abiek eta tortzen zinien gerran poran, hainik eta baten urtetan zabin etxostera, eta zubi azpizan, errakatxo gapa ez den da, zubi azpizan gortan zila. Eta, gerra osteko gauza bebai, gerra ostien alemanak ona aterriza bien jefe. Eta, haurentzago kafi inbizan eskatzien, sartzen ziren jaunda jabezien moruen, danak hilaran eskatzien, da kafi egin haurentzako, eta, pasartie, azkenien dominazio totala, Euskal Herrian menpera dute, frankistak egin beren lagunekin. Bai, hone danok haune mutzatzen gauz, da hemen pasau ziren. Bai. Ez da baina bide kontrako baserre gehienetan, aprobetxetan ziren, animaliak enrekizau, kafi eman bizakien, janari eman bizakien, sartzen ziren eskatzetan, umie behaltzuen ebiltia biezan, azken baten gura bina itxabin.